lagunak, zuekin San Jose ikastetxeko Basauri irratia. Gaur urtarrilaren 26 da asteartea eta 4. B mailako ikasleek eskainiko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Izarok esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Aimarrek jantokiko menuaren berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digute Ander eta Unaik. Kirolak eta urtebetetxeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugu irratsaioa. Atletitek gaidu egin du Valentziaren aurka, Susaetak egin zuen Bizkaitarren lehen gola, baina Negredok buelta eman zion partidari bigo sartuta. Adurizek penaiti bat huts egin zuen eta epaileak gurpegi egotzi zuen. Atletitek 8. dago sailkapenean. Aimar, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu bazkaltzeko. Arroza tomatearekin, patata frigituak eta postrea jogurra mandarina edo laranja. Kokoratu bazkari guztia bukatu behar da, osasuntsua delako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Izaro, esango diguzu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar? Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbenka hodeiak. 18 gradu daude kalean, baina bihar euria egingo du, ez ahaztu euritako hartzea kalera atera aurretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digute Anderrek eta Unaik. Adi guztiokea txistea gustatzen zaizuen. Gizon bat txoridetara sartu da eta loro elebidura eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez, gero euskaraz hitz egiko dizu, eta eskuinekotik tira eginez, gero katalenez. Aixu eta bietatik tira egiten badiot galdetu zion bezeroak, eta loroak erantzun zion. Xoxo alakoa lurrera joango naiz mokos aurrera. Eta txistaren ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Unai Alvarezek. Gaur Jonen eta Maiaren urtebetetxea da. 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi Basauri irratia entzuten egunero, gero arte Bonaparte.